Ze horrek bildutako jatia. Palda gauza ederragoik. Garrantzitsuena da tokionak ezautzia. Eta noski, goizeltzia, Beste guzti baino lehen. Hortxe, behin ontxo bat hartu nun. Etzen jatekoa, Aizu, bidatu paraje hau. Hemen daude fijo. Fijo! Ez atea nun dagoen, Aizu mesedez. Lotxa gutxi behar da gero, Ez bakizu ona otxarra den, baustazu, ez bortxatu amalurra. Hau da, gibelurinak fijo. Bueno, bazpare bilatu ingo emobilan, Murrom identificator. Do not eat any murrom if you aren't certain it is edible. Zer raio dau. Be careful, do not eat. Onuna ez omen da, baina bizpairu orduz egoziz gero ez omen da hilgarria. Momentuz, saskira. Laune parraiteat, Beti perretxiko txarrak hartzen omen ditu dala, baina gero nire bikotekideak earki hartzeitu nire rebueltuak. Ontxoak ez dira, behintzat hemen hartutakoa dira, bertatik bertara bildutakoak. Ni nahiago ikusta xume bat, ontxo bila Burgos edo Soriara jute baino. Jetxin berko dugu orduan, Lakizun nondik etorri gen, nik ez dakat kobertureik. Beira, jetxingo beha eta nabaitea iritsiko beha. Kenian osabakin nine topo eta esan dit mediak etziala jatekoak. Nik uste baietz, baina, azpa ere, agarikus, bisporus batzuk erosi ditut. Nafarrokoak, naturalak. Hauek, libratzeko bikainak,